Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eusko ikaskuntza dozu hau Bizkaia irratiko entzuleok badakizue hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan hementxe izaten gara. Gaur ez da giziago izango, eta beste Eusko ikaskuntzak gazte lehiaketaren lehenengo ekitaldia dakarrela aitatuko dugu. Eta horretarako badaukagu gonbidaturik zelanez. Logo barria sortzeko lehiaketea Eusko ikaskuntzaren gazteria sailaren asmo eta helburuetatik datorre eta bertako saileko arduraduna gaurko gure gonbidatua. Hementxe daukagu ondorekin Ainara Ira eta ondo etorri. Kaixo, egunon. Zelan zagoz? Osongi. Ondo. Orain asmo helburu barriekin eta esaten izan dugun moduan, atarian esaten izan dugunez, gazte, hau da, lehiaketaren lehenengo ekitaldia. Bai, alaxera, Eusko ikaskuntzako gazteria zaila duela, hilabete gutxi hasi ginen lanean, baina lehen fruituak ja argitara ematen ari gara, eta ekimenetako bat da sari hau, orain plazaratu den sari hau. Gure helburua da nolabait aukera bat ematea gaztei sari honetan parte hartzeko, berezki baitago zuzendua. Hori da, izenburuak berak dinan moduan ez da, Ainara? Barkatu? Izenburuak berak dinozkunez. Hori da, bai. Euskal Herrian edo diaspora herrialdetan bizi diran pertsonek bere parte hartzeko aukerea daukiela. Esango dugu, nik uste egokiena oinarrietara joatea izango dela honen txuena, geure entzuleek lehen jakindagien zer dan hau. Bai, berez, asmoa da Eusko ikaskuntzaren sail berri honek irudi adierazgarri bat izatea, logotipo bat, ez? Orduan pentsatu genuen egokiena kasu honetan zergatik ez aukera eman gaztei irudi hau sortzeko, ez? Orduan lehiaketa bat antolatu dugu, eta lehiaketa honetan 16 eta 30 urte bitarteko gazteek parte hartu dezakete. Euskal Herrian edo diasporako herrialdeetan bizi diren pertsonei dago zuzendua, eta era berean eskatuko zaien baldintzetako bada Eusko ikaskuntzako bazkide izatea. Hau, ez da hila inor beldurtu, oso errexea da berez Eusko ikaskuntzako bazkide egitea, edozein bulegotan egin dezaketu, telefonoz deituz, beraz, ez dago arazori. Eta gainera zarira aurkezteko unean ez da emon daiteke izena? Hori da. Hori prozesu oso erresa da berez, fitxa bat betetzea eta listo. Hori da.
esan dugu logotipo barria. Beraz, orain burua erabili beharko da, eta gero hori, beste euskarri baten adierazi. Zeintzuk dira hor aurkeztu beharreko materialak? Bai, printzipioz, bueno, zan nahi detere, eigazte zari honetan diseinua edo logoa egiteko baldintzak ez daudela nolabait, letra mota, neurria, kolorea eta bakoitzaren libreak dira, bakoitzaren aukeraketaren araberakoak. Entregatu beharreko materiala eta dina 4 edo dina 3 neurriko euskarri zurrunean ezarritako logotipoa. Logotipoaren bertsio, kolorezko bertsioa eta zuri beltzekoa entregatu beharko dira. Eta bestalde batetik formatu digitalean, digital eskalagarrian eginiko diseinua. Hoiek lirateke baldintza nagusiak. Era berean eskatzen dena da logotipoaren azalpen labur bat, orri batetakoa, ez lego, eta horrekin nahikoa litzateke. Horregaz, nahiko, beraz, 16 eta 30 urte bitarteko gaztea izan ezkero, hemen dago aukera bat. Hasieran esaten izan dugu Ainara, hemen Euskal Herrian nahi diasporan bizi diranentzakoa dela, ezta? Beraz, deialdia zabala da. Hori da, bai, berez deialdia Euskal Herriarekin lotura duten gazte guztiei dago zuzendua, beraz deialdi oso zabala da, bai. Bueno, oinarriak zehatzago ikusi gura izan ezkero, badago telefonoz egiteko aukerarik eta sarean be badago. Bai, hori da, guk oinarri zehatzak jarri ditugu euskal ikaskuntzako beste sari guztiekin egiten dugu bezala, gure erakundearen web orrian dela webikoitza.euskogidoiaikaskuntza.org eta bertan badago sarien atal bat eta aurkituko dituzue beharraina informazio. Hala ere zalantzarik izanez gero edo telefonoz ere dei dezakezue eta gazteria saiarengatik galdetu eta zalantza guztiak argituko dizkizuegu. Hau lehenengo egiten da, ezta? Bai, hauxe sortu berria den sari bat da, nolabait gazteria saia orain lanean hasi berri delako, baina asmoa da urtero edizio bat egitea, bai. Bai, honek orduan jarraipena izango da? Bai, printzipioz hori da gure asmoa, bai. Lehenengo ikusi egin behar, zelandoan oraingo ekitaldia maiatzaren 15 amaituko da lanak aurkezteko epea Ainara. Bai, hori da, maiatzaren 15 amaituko da, epea, eta printzipioz, ezagutzera emango da, irabazlea ezagutzera emango da, ekainaren 15. Ekainaren 15. Oso ondo, badago denporarik astirik oraindik. Bai, badago. Eta bat amatek esango da, gazteria zailaren osasuna zein da, zelan hasi da zure urtea? Gazteria zailaren osasuna Gaztea. Zango nuke ona dela, proiektu eta ekimenez beteak eta josia gauden nolabait, eta ideian ditugu aurrera ateratzeko. Orduan, poliki bagoaz, aurrera, zegu komentatzen nahiko nukere sariaren ordaina edo zein den, izan eren ikuste dut nahiko erakargarria dela batez ere gazteentzat. Botako dugu amua. Bai, bota ezagun amua. Esan behar da saria direla 1.500 euro irabazlearentzat eta nik uste dut nahiko erakargarria dela. Beraz, animatu nahi zaituztetan hori parte hartzera. Bai, oso ondo dago hori.
esan dugu gazteria zaila bere martxan dabilela Ainara, eta oneri lotuta, beste kontu bat, gazte lehiaketaren lehenengo ekitaldia esan dugu abian dagoala, zeuek Eusko Ikaskuntzako gazteria zailak bideratuta, edo nok sei eta 30 urte euki baditu aurkezteko aukera daukala, hori albo batera itxiko dugu, nik uste orain Europara bere begiratu behar dugula, ez da, Ainara, Europako bolondrezak aitatzen izan ditugu mikrotik kanpo, garrantzitsua da gazte ekintzaileen barruan hau aitatzea. Bai, esan nahi dugu, komentatu dizueran moduan, gazteria zaietik hainbait proiektu eta ekinen jarri nahian gabiltzala, sortu berria den sabi bat da, eta orduan orain hasi gara proiektuak nolabait plazaratzen, eta beste proiektu edo ekimen garrantzitsu bat da, Eusko Ikaskuntza onartua izan dela Europar voluntario zerbitzuan parte hartzeko erakunde egoki bezala. Honek zer esan nahi duen, printzipioz esan nahi du Eusko Ikaskuntzak gaitasuna duela gazteak Europako beste erakunde batetara voluntario bezala bidaltzeko, bai eta Europako beste gazte batzuk gurean ere jasotzeko. Epe labur ertainera, zer ekarriko dagoenek? Gure helburua da nolabait interesa izan dezaketen gaztei laguntzea prozesu honetan eta aholkularitza ematea guzti honetan. Orduan, voluntario joan nahi duen edozein gaztek gurera daiteke eta prozesu guztian lagunduko genioke bai beste erakunde bat bilatzen, bai bere proiektua garatzen, baldintza guztiak azalduko genizkioke eta prozesu guzti honetan lagunduko genioke. Ainara, zer behar da bolondrez izateko? Europa, proiektu edo programa hau Europar batasunak finantzatzen du eta bultzatzen du. Orduan elkartzala onartuak izan gara eta Europar batasunak jartzen ditu voluntario hauek bete behar dituzten baldintzak. Orduan parte hartzaileen adina da 18 eta 30 urte arteko voluntario ekar dezakete bertan parte. Eta proiektuak 2 eta 12 hile arteko proiektuak izan daitezke. Hau da, laburrenak 2 hiletakoak dira eta luzenak 12 hiletakoak. Eta hau esaten izan dugu, Europa mailan. Hori da. Europa mailan. Hemen zelan egiten duzu hori, prozesu hori zeuek, egiten duzu eurekin berba eta holan egokitzen dira lekuak, proiektuak? Bai, printzipioz honek funtzionatzen du interesa duten gazteek
horrelako proiektu bat garatzeko interesa duten duten gazte gurekin harremanetan jarri beharko lirateke, eta egingo genukena lehenengo urratsa litzateke kurrikulum bat garatu, gazte horren kurrikulum bat, ingelesez, eta era berean lehenengo eta behin elkar ezagutu. Zeren eta nolabait gu izango ginateke pertsona horren arduradun edo eta jakin beharko genuke pertsona hori ongi egon dadin zer proiektu mota garatu nahi duen eta zer herrialdetara joan nahi duen. Beraz, printzipioz lehenengo urratsa litzateke kurrikuluma egitea eta pertsona horrek pixka bat pentsatu beharko luke nora joan nahi duen eta zer proiektu mota egin nahi duen. Hori erabakita duenean, egingo genukena da erakunde bat, jasoko luken erakunde bat bilatu herrialde horretan. Orduan, Europa mailan herrialde askotan onartuak izan diren erakundeak daude, euskal ikaskuntza bezala onartuak izan diren erakundeak, eta egokia aurkituz gero, berarekin jarriko ginateke harremanetan. Eta badaukazue orain artekoan adibiderik zehaztu ginke gehiago Ainara, esate baterako, aitatu guzu proiektu bat? Bueno, printzipioz, Eusko Ikaskuntza erakunde bezala onartua izan da urtarrilaren 15ean uste dut izan zela. Bai, oraindik ez da egun askori joan. Oraindik hasi berria gara proiektu mota honetan, beraz, etorri zaizkigu gazte batzuk jada galdetzera eta
eta egin nahi dituzten proiektuak eta kontatu dizkigute, eta egon gara beste erakunde batzuk bilatzen eta bar, baina oraindik ez dugu inor atzerrira bidali, ez inor jaso. Espero dugu hala ere lehenbailen proiektuak aratzen hasi ahal izatea. Ba, seguru baiet, nik uste baiet, dana dela hori be uinen bidez zabaldu dugu, eta honen txuena zera izango da, zane proiektu honek aurrera egin ala, ze epeak behar dira, azken baten lehenengo erain egin behar da, gero frutua jasotzeko, nik uste izango dugula aukerarik, ez da, honen inguruan berba egiteko. Orain badaukazuen nondik ibili, Gazteria Sailak ez dauka atxedenik, ez da? Ez dugu atxedenik, ala da ez. Printzipioz, abian ditugu orain proiektu hauek, baina ala ere lanean jarraitzen dugu, eta espero dut laster berriz hemen egon ahal izatea beste proiektu berri batzuen berri kontatzeko, bai? Seguru baiet. Alan espero dugu, eta eskerrik asko, Ainara beste behin. Zuri eta laster arte. Horixe, ondo izan. Bale, mila esker, Esaten izan duguna moduan, Eusko Ikaskuntzak Gazte lehiaketaren lehenengo ekitaldia abian dauka. Edizio guztietan Euskal Herrian edo diaspora herrialdetan bizi diran pertsonak hartu leikie parte. Dana dela, aitatu beharrekoa da 16 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzenduta dagoala. Lehiaketan parte hartu gura izan ezkero, komeni da Eusko Ikaskuntzako bazkide izatea bere, hori be baldintzen artean dago. Ez ikaratu, zezarira aurkezteko unean izena emoteagaz nahiko. Aurkeztu behar den materiala, Ainara Iraeta gaitatzen izan dezkun moduan, logotipo bereizia, koloretako berzinua, zuri baltzeko berzinua, bereizmen handiko impresioan, eta 3 tamainetan 2 bider 2 cm, 5 bider 5 eta 10 bider 10. Naiz eta logotipoak ez dauan karratua izan behar, ez hauzetan karratua izan. Logotipoari hori bai, azalpen laburra ipintea komeni da, horri bateko luzerea gehienez. Fitxa teknikoa bebai, eta erabilitako pantonak edo kolore korrespondentziak, erabilitako tresna informatikoa, logotipoa gerora, alik eta egokien erreproduzitzea bideratuko dituen datuak behar ditue. 1.500 euro eskuratzeko ere dago, Eusko Ikaskuntzak bideratu dagoen, lehiaketa berezi honegaz. EPA maiatzaren 15 bitartekoa da, eta lanadina 4 neurriko gutuna zaltzuri baten entzegatuko da. Etiketan logotipo lehiaketa Eusko Ikaskuntzako datuak ipini. Eta Eusko Ikaskuntzaren Gazteria Sailekaz bat egin gura izan ezkero, hortxe daukazue telefonoa esate baterako, 943-3 Beste aukera bat eta akaso errezagoa, bideragarriagoa, Gazteria abildua, eusko-ikaskuntza.org. Eusko Ikaskuntzak Gazte lehiaketearen lehenengo ekitaldia prest dauka. Gura izan ezkero, hartu parte. Gaurkoz gure aldetik besterik ez, badakizue Bizkaia Irratiko entzuleok hemen hilabeteko lehenengo eguaztenetan, azkenengo eguaztenetan izaten dugu hitzordua. Eusko Ikaskuntzaren webgunean daukazue dena dela informazio gehiago. Hemen jorratzen ditugun gaiak eta askoz gehiago sarean eskura badakizue. Horixe, ez gara gehiago luzatuko.
Bake bada hilabeteko lehenengo egoaztenetan eta azkenengoetan hementxe izango gara elkarregaz. Beti gonbidatu berezi eta guztia. Zandakoa gaurkoz, hauxe izan da dana. Agor, ondo izan.